Gaur aurkeztuko dizuet zip string jolasa. Hemendik kargatzen da eta zertan datza 3 soka ditugu, arroxa, horia eta berdea. Hemen daukan zirrikitu batean soka sartu eta klik egitean prest edukiko dugu. Botoiari eman eta umeak horrela bakarka jolasten egon daitezke. Baita lagun artean ere. Formak egin, eskua sartu, atera, hau soka txikiena da. Probatuko dugu hurrengo tamainarekin. Vale. Tamaina handiekin normalean aurrak barrutik pasatzera jolasten dira. Berdea askotan jartzen dute lurrean jarri eta erditik pasatzera jolasten dira, formak egin. Dibertitzeko denbora aski izango dute honekin. Besterik gabe, hau gaurko jolasa.